Ta zuzenekoa ikusteko Twitchen sartu bian ez? Vale. Bueno, ez dela zuka bisau ikustezu hemendik. Izena aztua zuena, basoan bizi zen enola, atzerri mundutik at. Eiztari zen, berbesteratua izan zen. Zigor bakartiaren jabe, bakean zegoen. Eguzki izbia irten zen, txorien kantua entzunez, beste egun bati aurre. Kanpoan zituen itxoiten, hizkuntza arrotz bat mintzatzen, gerlari armatuak. Garrax eginez, lurren jabetza eksikitzen. Esan nahi gabeko paper batez, enola
faltsua ageri, kaleko erlekumera bidean, nirantzera robotu gari, bere buruari kalte egiteko, joera duen sistema honetan, kale egiten duen engranai baten moduan. Nortasuna ahaztu zaila da, nortasun berri baten bila, gogoa naia borondatea, niretzat gitarrotzak dira, esnatuko nauen zerbaiten bila, odisea maigabea, txotxongilo modura mugitzen nauten, ariak moztu nahian. Moztu nahian. Zergatik ez esnan nadin nire kabuz oinez hasi. Saiatuko naiz albora pauso egiten, hausten banaiz ez da ezer gertatzen, etorkizun ez ezaguna dut nahiago, zergatik ez esnan nadin. Yep, Opa, Gabon. Ondo. Gabon. Ze moduz, ondo aitzaldi guzue, ze moduz? Itzein pixke bazpare, Opa, Gabon danori. ondo ez? Igual, gain pixka sartuko jat, ahotzin, gutxi. Listo. Nik topera dakat. Lasai. Bueno, lehenengo eta behin, Gabon, Lomizia, Tegalias, Fatlitxi, Norbait, Marina, eta Gabon danoi, eta Gabon, Johannes, ze moduz? Opa, ondo. Ondo, Bai. Madridik buelta uberri justo, asteburu honetan. Hor gitarra asuntua euki ditut. Hori, zenuan amplio baten bile junitzea da, ez? Bai, bueno, berez jomian itzan, beste asunto bat egaitxe, kotxian gauza bat egaitxik. Eta justo, bilagunean amplifikadore bat oso interesgarrixa, eta justo oinarte hona izenakin, ez nuen oso posik. Eta ikusen nuen aukera oso ona, eta Gero probatxo nuen dena itxeko... sakonduko jau igual hortan, baino azteko igual eure burua aurkeztuzak, eta, bueno, pixkat muzaken nondik noakuk, eta euren nondik noakuk. Vale. Bueno, ni Joanes Inurrieta naiz, 31 urte ditut, eta musika munduan hasi nintzen, bueno, 4 urtekin, lehengo musika klasiak hartzen. Aha. De hecho, kurioso izan zen, porque akorda guitzen naiz. Justo ama komentu zuztanean, 4 urtekin. Ostia, Joanes, nahiko zeinuke musikan apuntatzia? Eta, karo, nahi imagina nuen, jendia dantzan, musika entzuten lokal baten, eta ni bai. Eta horren bitxarte sartu nintzen, umiendako musika eskola baten, eta irakasle esan Inesmari uste dut, akordatzen naiz. Aha. Eta hori izan pixka da hori, jolastu, musikia entzun, da ez genuen ezer lantzen. Gero 7 urtekin, hasi nintzen ja solfeuan. Ja zan soluzen bertan, musika eskola ofiziala moduan. Eta horren bitxartez, zan 5 urte solfeo, gero 9 urtekin hasi nintzen biolinian, zala solfeokin batera instrumentat hasten zinuen. Eta gero,
ez dakit zan amabikino horti ziar, solfeo instrumentuakin batera, oza, bisekin batera, zan korua. Zigala, 2 urte, eta gero, dana bukatzen nioan, eta sakasun titulito moduko bat. Eta hori behinean, eta gero, ba, bueno, gitarrian asuntua pixkat bera ondo beterri jatan, 2 urtekin. Eta kuriosua da, ze ni neuenian musika eskolan, biolina ikasten, solfeo eta hori dana, zegoen jarritxa bajo elektrikua eta gitarra elektrikua 14 urtetik aurrera bakarrik. Vale. Oso pixkat, Ja. ez dakit, zentzu barekua. Bai. Eta bueno, ni esutzen ninjuten da, sanotzen nahi nebala gitarran apuntatzia, eta 2 urtekin lagin txusten. Eta egon izan horrekin denakin 16 urtera arte, 16 urtekin laganeban biolina, eta gitarria jarraitzu neban, ba, ez dakit, 18 arte, horti ziar. Gero ja laganeban, da gaur egun arte. Hori ikaste aldetik, baina, bueno, jotzen jarraitu dek, ez? Bai, jotzen, egon izen proiektuetan, bueno, lehenengo izan zen Rebelphone, ubekin, bilatzen bozue YouTubeen horre, Kusi, ja. badau bidixoren bat, gu 16 urtekin hor danbakan, Bai. tontralia ematen. Zer, gaur egun hondiak garratxutzen deuztat. Gu 16 urtekin, hostia, nivel horrekin joten ibiltzia. Bai, 16 urte bakarri zen eusketan, eh? Bai, Ja. 16 urte. Bai. Eta gainera, inginuan kriston kampainia, karo, genden batxilerrian. Inginuan kampainia, baina inguruko herri guztietan, guzartuko nian bota zeinuan bidez. Karo, jurabok eskun elegidu. Ja. Eta, bueno, hori izan zen gure lehenengo proiektua. Gero, egon nintzen bai bergarako batzukin, zala Emon, hori 2010an o 2011an hasi nintzen berekin. Eta, bueno, ardurako ja lagata sekon Rebelphone, gero, bebai egon nintzen blues talde baten, bueno, igual diferentzia bingot, Soraluzeko gertukuekin zan Rebelphone, ginela kuadrillakuak, gero ZZ Blues Band, zala pseudo blues moduko bat, porque gu blues, ba, seka unida asko, baina, bueno, barren eta joteko, ba, blues proiektu baten ginean. Vale. ZZ Blues Band, gero ginean bai Shakespeareans, beste proiektua, eske, gauzia da, nik uste dut hor, hankasartzen gineala lagunak, Soluzekuak hemen nire ingurukuak, ze euki ditugu, 30.000 proiektu, Ja. izen askokin, eta azkenian horrekin izan zuruan trajektoria bat moduan talde batena. Ja. Eta azkenean dituzu 10.000 izen, zaitxo zautzen inork, eta baina, bueno, horrek izango zian Soluzeko lagunekin, gero bergarako honekin Emonen sartu nintzen, eta hor, izan zen epoka bat, nik jo nintzena Londresera justo Erasmus batekin. Eta, hostia, han eukin eban kriston inflexio puntua, porque, osean, egon bian nintzenan 3 hilabete, eta justo 3. hilabetean, karo, Emon gelitxu inzan, nitxetzeko. Zuten kontzerturik eman, eta ezer. Eta eukin eban inflexio puntua, eta esan eban, hostia, nik musika gueston nahi jotia. Nik guztu gata tralia, kainia, eta zeratia. Eta, karo, emon da pixkatu euskal musikia, popa, eta kitixakin eta hola. Eta justo 3. hilabetean abixo binotzen laguneri, Emoneku beri. Hostia, pentsa dute ondo sakon, eta lagatzik nahi, ez dakiz zer, eta hor pixkat egon zen, jodo, bina bixatzen dozu, berandu, ez dakiz zer. Ja. Ba, bueno, bertan bera geratu zen. Gero, hortik ziar, 2012an erola, hasiko nintzen Rubenekin joten dela nire gaur egungo baterixia, musakekua. Ire bateristia. Bromia. Bai. Bueno, bai. Irie de toka. Ba, igual bai, oin bertan bai, nirekin mokarri joten dugu. Vale. Baina bai, azkenean, afizio moduan. Bixok, zehose itxiarren hartu ginuen lokal bat Eibarren, Legarren, handauz udaletxian lokalak eta estu dixo bat, ez dakize. Hartu ginuen lokal bat, justo konpartezte ginuen gainera uste dute kokeinekin, orduan, zan lehengo lokala. Eta bueno, egon ginen denpora luze batan, eta, karo, zan, ez ginen ezer rabatzen, ez ginen kontzertu joten zan bakarrik, jun, ensai hau, ondo pasau eta etxera. Gero hori, lagan ginuen. Gero, abisa usosten berriro, bergarako lagun honek, inzituela beste proiektua zela Nomadak, eta berriro berekin joteko. Eta orduan, honekin grau ginen beste CD bat, eta honekin gertu jotan iguala. Osea, Emonekin gertu jotan iguala, Nomadakekin gertu jotan. Eta izan zen,
pasu zen denpora bat, eta nik inukuinoan, reflexio iguala. Onaino heldu da, eta jazta, ez duen jarraitzia, eta, bueno, nire bitxartza sartu zen beste gitarrista bat, eta nik lagain eman. Eta oin dela urte bat, buelta guinan berriro Ruben Dani jotera, hartu ginen lokala Elgoibarren, Ruben Elgoibarku eta justu geletxe jarra ditzu lokalakoin. Eta esan ginen, gozen hartzera lokal bat hor, eta zeo zein dugu. Bai. Eta sartu ginen hor, eta kasualidad, justo bajista bat agertu zela, dispuesto gurekin jotera. Zala Rubenen ezagun bat, berbena baten jotakua berakin. Eta komenta uintxotzaun, eta anima guintzan. Eta hori izan dela urte bat o más o menos, eta horren bitxartez, ez egin abestiak sortzen, CD-a sortzen, eta urte batera grau indugu gure lehengo disko eta atera indugu. Bai, gaur egun muzak egin atope, ez? Bai, buna tope aldun guztia, osea, konturatu gara, osea, karo, ez gaitxu esautzen isa inork, osea, sailena da, kontzertuak lotzia, satura joarek. Eritxuzu kontaktuak, biodozu bate guztia jotzia, esati, hauni naiz. Eman Spotifyko musikia, eta, hori, daparrak hola jarri, eta, suertia dagoan. Baina, bai, oin gure proiektua da musak bakarrik, horrekin gabiz. Nik normalin, etxaket ikusi eken beste elkarrizketa hauetakon bat, baina eno ideatenaek zati ezberdinetan bezala antolau. Eta azteko... Bai, parabateko zitxut. Vale, orduan baki más o menos mekanikia. Bai, bai. Igual txepa hundixan abiltzartzen, Ez, lasai, motela hu itzetio leku, eta itzen lasai. Baina hori, nahiko nik lehenengo eta bain, ik mutzak nola definiuko uke. Basaiat etiketa jartzi askotan ez dela erresa, baina batxe jendiek jakiteko ze eken nahi izan etiketa jartzie, iritzu zitek baliagarri izan lehikela, así que... Igual oso gaztauta da, baina nik esan gomenan dela power trio bat. Osea, da irukote bat, itxen da bena roka, o hardcore, o nahi dozun moduan deitxu, baina da, bum! Ukabilkada bat. Eta hori da gura asmoa. Osea, igual dekau baladatxoren bat, esati pixka suabia, baina guk importantzia asko maten datzau zuzenekuari. Zuzenian, hori, kumplidu ondo eta indarra euki. Notez be. Nik uste kantuk oso zea ditugela, ez? Ola, parte ezberdinek nabarmentzeiela, ola, parte melodikoago hori, o igual arpegixukin eta hola, baina gero batxe rifardo eharrak egotetuk. Bai, jode, batzuten sartzaku gauzen saiatzen da, sartzaku igual bena da jent bat, nik jent ez dut jo nire bizitzen, baina azte gara horre tontuen pare, kriston rifa joten hor dut azkenien ez dugu, ostia, que guapo, tío. Guazen abesti baten hau sartzera. Bai, ez? Eta hola, batzutan hola sortzen ditugu abestixak. Eta orduan, sortze prozesu hori nola izen hori, lokalin gertatzek, etxetik ematek uste ideiak eta gero lokalin lantzek jezue? Normalian nik eruaten dute ideia bat etxetik. O zati txiki bat, o zer gauza. Batzutan izan da zati txiki bat, eta lokalera eruaten dute, eta hor landu itxen dugu irurun artian, eta itxen dugu osatu baterixiekin eta bajuakin. Eta beste batzutan gertau izan jata, etxian sortzen abesti bat, eta osu oia buruan euki. Osea, depea paurten zehose, eta hostia, baterixio da hola, bajua hola, eta... Osea, ez de golpe bakoitza, baina esan, hostia, hau hola nahi dut, eta hau hola, eta igual, vale, hau guai, eta igual Rubenek, hostia, ez ton nahi hola, eta hau aldatzia nahi dut, eta gero hori, baitzegin, dialogo, eta... Orduan demokrazia zeaten. Osatu. Nik etxeaten beste galdera ohiko baek diktadura ala demokrazia zeaten. Eta alde hortatik, orduan... Eso neuke demokrazia garala. Demokrazia, bale. Bai, baina, hostia, batzutan ni bai jartzen naizela pixkat hau nahi dut, baina, hostia, aukeria bat ematen dute, azkenia baterixia da, eta bajua da, osea, berek erabakitzen dute zein da, ze grabau. Baina nik bai aukitzen dut, batzutan ideia globala moduan. Osea, dan konjuntuana. Zateik, Rufo unidentified-ek, imaginatzea dela ire baterixia dekela, zezandik, Juanez, lotxagabia, nere baterixia galantak dazkazu, eta txokatzen dau, baino txoke sanua. Bai, klaro, baietz, bai. Jode, goiaz batera joten amar urteo, ez da gizen bat? Erlazixo una aukezuela, ez, alkarren hartin. Bai. Gero batxe, nik uste talde askotan gertatzen gauza badela, adibidez,
kantantie eta gitarristi izen da, normalaek pixu gexo ukitzi egoel komposizion, da horrek ez izan nahi diktadura banik ez, baino beti egotek baten bat igual pixu kompositibo gexo aukena. Bai, eske da esan dut zutena, osea, azkenian, nik dakatinean ideia batzutan, dakatia oso sartuta baterixia eta... Osea, batez baterixia, baju ez dakit, baina eske ritmikoki beheni naiz, osea, ja dakat, osea, bastante habilidad dakat ritmoak eta itxeko, orduan, erugaten dut ja bizka landuta, moduan. Eta gero igual Ruben eri komentatzen dut, eta esan dut, que mierda, hori da betikua, tupa, ez dut nahi. Eta nahi dut sartzia, eta azten daia, bos buelta ematen, sartzeko gazeose bizkat mas elaborado, o eso gauza. Eta sortzeak orduan harmoniki gazteaiz, ala melodiki? Ba, normalian harmoniatik. Osea, ez da gara... Batez be gitarriak inazten naiz, baina gertatu izan jata bai, hasi abesti bat sortzen gitarriakin, da etorretza gatzula burura melodia bat abotzan dako, osea, enkajatzen da bena perfecto. Orduan, bai, izan lehik harmonixia lehengo o bixak. Baina normalian melodixia lehena o ez dut itxen. Eta imaginatzeat letra gazkena, ez? Mundu osuko esela. Bai, niri gustatzen jata bukatu instrumental guztia eta bukaeran letra guztiakin. Eta karo, hori igual bai aldez miako dauz, guri adibidez kostatzen jaku bastante letrak itxi, ez? Ostia, gustatzen jaku bai aprobetxatzia letrak, ostia, guretzat merezi daben zehose itxeko, ez? Eta horregatxik, eltza gara nina, beste guztiak inda ditugu nian, bukaerara, eta ostia, bain letrak. Eta da, ostia, binbia ditugu 6 letra, merezi dabenak benetan, eta batzutan kosta utxe jako. Letrak zeinek etxisik danon hartin, ala... Ba, normalian nik eta Rubenek. Bueno, Rubenek ni baino gutxia, baina bai, bixek. Bueno, esan dek urte batzutan egon itzala solfeoan eta hola, teori musikala eta ikasi deken hori dana erabili izan dek komposatzako orduan, ala gehiago aiz belarriz jutea izen pertsona bat? Niretzat musiku hemen dago. Belarrian? Osea, claramente. Nik solfeua gitarran ez dut aplikatzen. Osea, nik badakit solfeua, baina gitarran ez dut aplikatzen da. De hecho, adibidez, lehenengo irakasle eukine bana, zean, keua egerretxea, eta, bueno, lehenengo urtietan igual normala da solfeua ez aplikatzia, baina akordatzen iz, beran metoduak inaztian, zan, belarrixa landu eta, osea, ez eban solfeua aplikatzen. Orduan, nik uste zela oso aproposa belarri bitez gitarria ikasten hasteko. Ba, akordiak eta hori bai ikasten dituzu. Baina ez da ikasten pentagrama tirakurri eta notaz-nota joten jun. Eta gero adibidez bai, bluesan bitxartez, hor lehen komentu zuten proiektu horren bitxartez, eta blues band, harmonikistiak, bueno, zitsuan kontaktuak gaztelupeko txaken. Eta eruataz zitsuan batalde batzuk, Euskal Herri mailan jirak eta itxen. Eta zautze zeban Tonki de la Peña, dela Madrilgo gitarrista bluesero oso ona. Da, Flaro Gigarren amarkadatik doia jotzen tipo hori. Eta anima usan tipua, etortzera zora luzera kurso bat ematera. Bluesana. Eta probatxo genuen da zen genuen, venga, guazen horra, eta beran filosofia zan igual. Gesto utzi zeban, el músico está aquí. Eta izan zen super aberasgarria, osea, ze blues azken feinean hori da, osea, improvisau, sentidu, eta igual ez da inlandua, baina da bat gehiago sentitzia eta guztot horre bai da beran xarmia, ez izatia, ez dakizela esan. Nere beste bajista batek, de hecho, lehen ez dut komento, baina Rubenekin hasi nintzen nian, hasieran, euki genioan beste bajista bat gurekin probatzen, zala nere korrelako bat oingu, bai Josu, eta zekan izaldi bat oso hona, eta ez zeban, musikin leike bi formatan. Bat da, burmuñakin, o buruakin, eta bestia da bihotzakin. Eta niretzat bihotzakin. Hala. Sin duda. Vale. Ustea da, nahiko argi utzi dikela naukean dudi, ez? Nik olagotan galdetzea dena, igual, mitiko, bai, función de tónica eta hortik junberdek, laugarren grado batera subdominante eta gero etxakea ze, eta ez da gola funtzionatzen orduan, ez? Ez que nik igual gautza horrek itxen ditut, baina ez dakit hori nagoela itxen. Ja, bai. Eta da, adibidez, Joe Satriani, teknikamente tipua puto amo,
bai, makinon, sobra. Karo, nik entzut otorren abesti bat, eta jazta. Eta ja bigarren ezin dut entzun, zia espertuta nago. Ni, personalmente. Eta gero adibidez, da kasu, beste puntako kasua, adibidez, Kurt Cobain. Teknikamente tipua, ze pakete bat zan. Baina, izan musika bat, baldu jakona jende guztiari, ona. Osea, kriston arimia dute abesti horrek, eta dia 3 akorde. Eta nik tiratzen dut pixka talde horretara. Geixago. Egon biharrian hor partitu dago egira, ez dakize, zoze elaborau atera, ez nik honekin itxen dut musikia. Alaren nik izan behar diat, mutaken ikusteala, bada hola lan bat, En plan, ez dala rock talde bat ez dara jeuna pin-pan, lau akorde eta bost buelta, en plan, hor lan asko txiok, ez? Bai. Osea, lana dago, baina nik ez dut dutena. Osea, ez dut itxen partitura bat begira. Itxen dut sentitzen dutenari jarraitzen, eta batez belarrixa segitzen. Osea, akorde batzuk adibidez jaten ditutenak, ez dakitze akorde dan. Behin proba uneban, guztu jaten zela sonantze zeban, eta hori jotzen dut. Tal cual. Vale. Orduan, bilatzek igual batzutan arte ezberdine gehiago hori, edo behintzat kantue errepikagarxe ez izetie, hori bilatzek. Bai, nik uste dut... Niko, kaldetzeat, nabarmendu diatelako hori, horregatik kaldetzeat, en plan, ikuste diatelako, hemen basiok. Bai, a ber, danok dakau estruktura estandarran moduan, ez? Riff, estribillo, puente, riff, estribillo, ez dakiz zer. Normalian olako zeo zeitzen dugu, eta gustatzako bai sartzia, abestixan beti entzulia deskolokauko da bene zati bat. Osea, arritmikua, beti, zoz errarua, baina berez abestixak indoiana. Hori asko gustatzen jako. Nere kantu, nik uste, nik benetan zoriontzu zaitu uste, segiritu zite kiston dizkazu dala, zazpi kantu da geixo haitzeo gaukin gehauna, hola benetan esate izuet, eta atxunean enola, tío, eta, hola, suave, eharra, puta madre. De repente, riff death metalero, hori da, hostia, bran, hostia. Bai, eske, kusi hori urten zen, lehen komentu batzuten moduan, genden, lokalian joten, enola hor tranquil, de repente, sartu jakun jo gogu, abezo ze kainerua etxiko. Ostia, ze sartu geinke hemen da. Ez dakit, izan Ruben Kriston ritmua joten ez dakize, hasi ginen joten sagar bajistiatan ni, eta tukutu. Eta hasi ginen joten da, behin entzundakoan zen ginen, ostia, brutal, hau enbiau. Eta hori sartu ginen. Ados. Asuri beltzak esateik, esan dilen Gabon berandun etorrek hau bergarakua dek, ez? Euskaratik, baina gero esan dik, plentxiarra asko zobe. Eta esateik, kaldera bat, ze auzotako jaiak naixo plaentxin, San Andres edo Ezozia, horrek gatazka sortukoik. San Andres, venga, bat esati garren. Ados. Bale, nik uste, kompozizio aldetik etza bat dela beste galdetzeko egun nahi galdimak zehose geixo zan, edo irutzen mazak dela daikela. Ez, komposatzeko nik ez dakate sekreturik, da hori. Probatzen jun eta batez benik belarrixa erabiltzen dut. Osa ez dute solfeua eta sekretu magikorik erabiltzen. Eta batez bez sortu musikiak guri gustatzen jakuna. Osa hori niretzat importantiena. Osa zu egon posik zukutzen duzu musikiaken. Italde guztoa ez egote horreatik lagata gero ja igual oin pixkat heldua ezelatek gauzak oso argi dauzke galde hortatik, ez? Bai, igual pixka gaixo bai. Teknikikin sartu bat ju pixket. Teknika rutina ego baugek. Nik hartzen dut gitarria eta edo zor rautza joten dut. Osa, riffak o... Hori. Zenik, karo, ni bluesan bitxartez bai, asko improvisatu nire bizitzan. Ni belarretxe askotan dutenez, improvisatzeko dakat pixkat errestasuna moduan. Komentaristak esateik ze gitarra egori. Hau! Tele bat, ez? Hau da...
Fender mexikar bat. Mhm. Eta hau da blenekan bat iguala, beltza. Eta hau asko gustatzen gata, osea, konfigurazio hau pastelena. Dia wide range. Mhm. Rango amplio, lako zeu. Bai. Eta asko gustatzen gaten zela sonatzen zuten, eta bilaune ban, gitarra hau dela pixkate abestia baino hobia, eta hau erosin egon. Eta niretzat hau ontsi bertan da nire soinua. Osea, Mhm. eski sonatzen dau, osea, jai gainat joteko eta garbixak, osea, dana sonatzen gondo. Yeah! Eharra! Orduan, ikusi diat ja bi gauze ezberdin joditxikela, en plan, lehenengo la improvisazio rifero bat bezala inek, eta oin askoz blueseruo. Ze teknika gustatzen zatxi jotzia? Ez dakit. Ez dakit ze teknika izan lehiken hau. Ni normalean itxen dut, osea, ez naiz soluetan inbeste enfokatzen. Itxen dut rifa landu gaixau. Baina gero ez dakit, adibidez, bendin erabiltzetaz, dela tipikuak ero zela dago, legatua, osea, pua golpe batekin nota diferentia jo. Bai, Hori bai erabiltzen dut. legatua, bai. Eta... Ez dakit ze izen duten teknika honek. Osea, itxot jo gitarria, baina... Ez dakit. Ez dut hartzen teknika bat eta hori jo. Baina esan nahi adibidez, bendinek eta blueser gustatzen zakela ikusitea bendinek disfrutatzi, eta olako gauzatik esaten nian gexemat, zelik, ze movimentu. Bai, gero adibidez justo dakau, gure setlistian dakau zatitxo bat, blues bat joten dauna adibidez. Abesti batetik bestera itxeko transizio horretan. Zateik, NAC EGV-ek, ufa, nola tornatzeiken gitarra horrek, eta kabezal berrixakin ni te cuento. Hori zinek esan dau? NAC EGV, EGV barkau, eske hemen, claro, gaitza zeinan. Eta ikikitxek nire lagunak elezateik estilazo. Bai, guapo. Eskerrik asko. Azkenian kenperra kusten soinuak, osea... Ez. Eta, aparte, ja kenperra esan da, nik kenperrian ditut, karo, nire amplixen soinuak dituz hartuta. Eta ditut bai batzuk igota, kenperrak daka nube moduko bat horre soinu guztiekin, eta ditut niriak igota hor, dia gia, dia lan ere inizialak, joan ezin jurretan donegi, jota ia jartzen bozu, horre gartuko jabatzu ez nire perfil guztiak. Batema baldima txatin kenperra eukitzo suerti daugena, basakik. Bai, adibidez, hau da oso ona, dala nire JTM 45 perfil bat, dala ez da aurrengo egungo marxa bat, eta replike bat 60. hamarkadako JTM batena. Osea, urten jatan hau, karo, nik ez dakat estu ezen ez june, kenperrakin itxeko perfil bat biadozu, jarri amplixak, mikrofonuakin soinu hartzen da zuegon bizera beste zelaten entzuten. Orduan, nik zelez dakaten hori jumionez, jarri mikroa, eman kapturar, eta gero etxera junta entzun. Ja. Eta hostia, urten jatan oso ondo. Adibidez garbixetarako, hau erabiltzen dut. Osea, ez dut ematen beste ganantzia, zakain gutxio ematen dutzat. Reverb pixkat. Baina, adibidez, diskua graun eman honekin. Osea, hau da nire garbixa diskokua.
Zateik, Josukak Joey mejor ausetapa eta Rufok Joey frikigier. O frikigear. Eta berriz... Diseineko hasta izeintu dian, tío. Ja, nik uste Rufo, osea, bateristia. Izan degena. Bai, Rufo bai. Bai. Eta nak EGV-ek berriz izan dik, kenperra ez, bestia esatenean, berri-berrixa dakazuna. Nagatxu dize, ose. Bai, hori da justo karri dutena Madridetik. De hecho, juneiz, osea, Madridetik buelta unaiz, atera ditut maletak kotxetik, juneiz etxera, lagatzera maletak, buelta unaiz anpixan bila, etxesan dut, ontsi bertan probau biot. Eta juneiz directamente, elgoi barrera, sartu dut gitarria, eta elgoi barrera juneiz directamente anpixa probatzera. Da, Eta jarri dut topera, eta boom. Eta egurra. Eta hostia. Ze ampliek? Diesel Einstein. Diesel Da- marki zautzenean, bai. Bai, da marka aleman bat. Osea, irakurri noan pixkat historizia eta hasi ziren 80. markadan, gero deitxu zuetzen urte horretan Guns N' Roses ampli batzuk emateko, hori eman zuten pixkat pelotazo, eta gero eman zuten ja pelotazo hundixena, 2002an, osea, Seinten Jerzedia Metallicana ampli honekin grauzan. Vale. Eta ni beti izan naiz, pertsona bat, soinu dakana limpio eta distor. Osea, bi kanal. Eta topa honean justo ampli hau zitsuala, nik bian itxuan karakteristikak, eta hori, erosin eban. Talontan beti jea test bat, dekela tapinaren testa. Así que, bueno, tapine jotzen baldakik. Bai, de hecho nire solo baten tapin badakat. Basakia. Ez dakit zer ziren, Kean, zenlegek, kea olako baziok bat, izan leike. bai, pan, Bai, dala... A ver. Etxean, ondo zein goiaten, baina dek mitiko... A ver, ikusten dazu nola beto. Bai, a ver. Bai, da, erreza da. Igoera bat omen. Eta gero Erra. Vale. bai, kea da. Txateko uzezate uste, aprobau, o ze, bai, ez? Bai, aproba, ondo. Soinue, esan dek, soinue asko zaitzen pertsona da izela, kontzertutako eta ze erabiltzek? Amplixa. O sea, ampli analógico de toda la vida. On, Claro, es que... hemendik aurrera diesel hau, imaginatzea, ez? Bai. Es que gauzia da, a ver, nik dakat Kemper Stage dala pedaleran datorren dana. O sea, dakazut dana pedaleran. Eta horren, o sea, asmoa da, aparatu gana, zuzenian joteko izatia. Claro, gu joten dugun kontzertuetan, ez da ekipo hain potenterik Kemperrakin bakarrik juteko. Nik bakalainian bia dute soinua, niretako. Orduan, adibidez, gaztetxe baten Kemper batekin izin duzu jo. Ja. Ze nik ez dakat adibidez Kemperrandako pantalla bat o altavozako alako zegoz. Orduan, izango balitz ekipo handi baten juteko peatik Kemperrakin bakarrik, bai, baina gaztetxe baten joteko adibidez ampli de toda la vida. De hecho, Kemperra saltzen dakatoin. Ze ni uste hona izela old school da ampli de toda la vida. Aprobetxa hona aldimak, txateko batemat konbentzitzeo, zenbaten saltzek eta... Oin karu dakat, baina negociable, Vale. Walapopen dago. Zertzen bazate, Vale, ondo ziok. Kemper Profiler Stage. Ondo ziok. Rufo, etxeaz esan egan, hau dek nire main gitar, da hau egituk, bestik, en plan, zauzkat ezberdina finaute, eske justu Rufo galdetzezik, Tibalt, oi zerruan, astelenetago gitarra, egun bakoitzago bat bezala, eukiko banean bezala, nik ala entendida deintzet, simaz. Zabat, hau mi estandarren, degela nire gitarra principala, eta gero zauzkat, hau re estandarren, drop la, drop re, eta mi bemol estandar. Rollo, dana... Drop la dakazu. Bai, zazpizokako bat. Horizela da, Hori dek, zazpizokako gitarra bat dropeuta.
Zazpizo kanta dropeuta. Bai. Que hardcore, tío. Bai, adibidez, etxeket Housey Lowly sonatzeik, mitiko Housey Lowly. Bai, jode. Darth Vader. Ba, Darth Vader, Housey Lowlyn bigarren diskue drop lantziok. Hostia. Eta keixen bat hortago zau bat, Housey Lowly jotzeko ibiltzeat. Vale. Hostia, uste tekus una da zure biditxo bat, Jose Obli joten, ez? Dakazu bat. Ba, izen legek. Normalin, direktotan, gitarri jotzeaten direktotan intro ezela ibiltzeat, aita ama. Aha. Gitarra ona ampli txarrakin, ala gitarra txarra ampli onakin. Zuzenian joteko gitarra txarra amplionak. Praktikatzeko gitarra ona ampli txarra. Vale. Baina Zenekoa behira. soinuan parte handixena amplifikadoria daka. Nire ustez. Eguneko, iaiz 19 pertsonia, entrevistatzea dena, eta 19 bik bakarrik esan die gitarra ona ampli txarrakin. Beste, emezazpik esan deuzte gitarra... Igual hasieran ez nien egiten galdera, baina igualdik. Geixenak gitarra txarra amplionakin aukeratzen zuela. Behatz estra bat eukial izango bauka, nun da zeatik? Jode, eskerreko eskuan. Ja, eskuman eskerrian. Bai, bueno, igual naidek hemen eskuinien sei euki kiston arpegixu getxego, etzaiat. Ke ba. Nik eskerrian. Eskerrin. Ez dut erabiltzen, bueno, akustiak batzutan erabiltzen dute... Osea... Claro, eskoin bez, ezin dut jo... Claro, ez dakat ontsi bertan gitarra bat estandarren. Dakat dropen bakarrik. Orduan ezin dut joan edoten guzti baina, Ez dakit, akustiak egin asko erabiltzen dut eskua. Eta ezkerreko eskun nun jakin baleika? Rollo, bietz potol bat geixo, o bietz txiki bat geixo? Ez dakit. Honetako lauretan bat geixo. Vale, ondozio. Konke potolua erabiltzen dute, osea, estandarrian nagunien joten erabiltzen dute... Claro. Beko... Claro, nik potolua erabiltzen dute... Baina, hemen, bi potolo. Jotzeko kostatzen zaizun teknikan bat, en plan... ikasi nahi izan degen zeo zea. Oin dela gutxi, jode, esan ginuen, bueno, lokalien egon ginen bentzatzen, sutan bersiño bat jotea. Eta... dago esti bat dela, geroaren hasi-hasiak uste dut, ez? Bai. Eta gero azten da gorral, tigiri. Karo, hor, egonetan ikusten direktuan zela jote zelan tipuak, eta nik itxen botola... Osa, hola da, relativamente errez, baina, itxen dut tipuak... Osa, asko zailo gaitzen dago. Bai. Egonetan ikusten direkto bat, Gorosabelen teknika pixkatan analizatzen dezenan. Osa, tipu da, un puto monstruo, osea... Sobrao, osea... Alaek. Da benetan, osea, virtuoso bat. Diok, bideo bat, etxegat, Mikel Lazkano zonatzeik? Ba, iparraizako bat, tío. Horiek, Mikel Lazkano iparraizako, hemendik... Horrek aterrizian behin zora luzera, gaztetxera, eta jendia gertu zen hola. Normala. Un kallo bat, Bai. Tipo makina bat. Ba, hemendik gazte batzutea etorrikok, eta tipo horrek zaukek cover bat justu geroaren hasi-hasiakena, eta beak iteik teknika hori YouTubeen, da oso ondo ikustek nola jeigen, nahi baldimaek biztazo bat emano... Bueno, nik teorixio bat izela dan, gauzio da gero, ejekuzinua... Ja. Nei, aztutagarren kantu askokin pasatu txite hori, batzai atzeiken nahi dan, baino, beste hau Baina, bueno, sin más. Vale. Igual alguna mantan foto mo, hola, joko dut eta punto. Nere estiluan. Kusi gau.
Eta adibidez, muzakekin kontzertu egin bandezu ja? Bai, eman zitsugun bi Gabonetan. 25an Mutrikun, Mhm. eta 30an Anoetan izan zen. Uztot baietz. Eta 19an dakau Getarixan. Ah. 19 Getarin, ojo. Nundek? Bai, Gaztetxean. Vale. Ba, Ba, igual, esan duzkue, fungona, bueno, esan dute, ba hori, legiak Ja, aber nola da, ba, ez? ingo dala eta bestela, ba. Eta uste dala Bergarako talde batekin, Golden Blend. Mhm. De hecho, gitarristian eren guzua da, Inurrieta bai. Bueno, más. Eta eman dituzten bi kontzertu hauetan, baziok parten bat, muzaken kantutan, aiz jotzen kantu eta aiz petzazen, ostia, basitorrek parte hori, eta baukegola parte bat esategena, espezialki zaile ekela edo kostatzea egena. Ez, baina akordatzen naiz, jode, lehenengo kontzertuan, claro, euki ginuan kriston petadia gaztetxean. Osea, torre zan, jendetza, kristona. Claro, eta izan zen, igo esena tokira, eta hostia, bastante tenso jarri nintzen. Ja. Orduan, horren bitxartez, abestiak ondiok ondik asegabez, ez kontzertu lehenengoa zen, zedi atera berri. Eta putadia izan zen, ze, hostia, geratu jaten hor, saborega zigoso modu bat kontzertuan, ze, hostia, joneban ini errekin. Eta ini errekin bezala lehenengo kontzertua. Orduan, ez neman entzuten jendiak esate zebana, jendiak abeste zebana. Karo, astu gatazen pare bat zati, eta gauzia da jendia abesten azte zala. Eta nik ez nitxuan entzuten. Eta, hostia, nito tenso hor, pentsatzen, zea torroin. Eta gertau jaten pare bat alitzen, hasi nitzala abesten beste zehoz. Eba. Eta akordatzen naiz, lehengo filan, zegoela, nire egoibarriko lagun bat, eta zegoen ja, buah, berriro, gaizki indago ez dakiz zer, eta ni ja, buah, ja, nabi hemen liatzen, gaizki dana hitz, agizet, ja, tenso. Baina, bueno, azkenian ondo urten zan, da posi, baina, hostia, pulito hori geratu jaten da, hortik aurrera ez dakit inierrak erabiliko dituten berriro. Segun ze tokitan, zan nahi dana entzun, eta monitore bat jarri, eta fuera. Vale, baina alaren nik ez aldortu nik nahi niana, nik izufritzen ikusten nahi dat. Baziok parte bat, musaken parte izailena, Lan, riff bat esategena, ostia, riff hau komplikau egin diago. Hau ez tegido zein egotzen. Ez. Bueno, zure kurretza jatzen zatiren bat. Bueno, adibidez, enolako parte hori, hori, erresa ez dek. Eta, baino... Hori nahiko errezea praktikatzen mozu, osea... Hombre, praktika guzkio dana, ez. Gustatzen bez. Praktika guzkio dana, ez? Bai, baina... Osea, nire eskatu gustatzen bez zati oso zailak sartzia. Ze, gero zuzenekuetan ez oso... Ja. Ondo kumplitzen, osea, dalen esan duzuten, osea, gu nahi dut zuzenian, osea, perfecto. Ze taldekin batea jotzie nahiko duke? Telonero bezala, eo estimaten, eo... Kartel baten ikusi muzak eta talde bat. Ostia, ni beti zan ize oso fana berri txarrakena, ez? Eta beti ukidot horre, ostia, berrikin joko kontzertu baina, bueno, ja ezingo duin. Osea, que... Ja. Ontsi bertan ez dakat, ez dakat talderen batola, buah, honekin edo jotia. Ez dakat. Osea, ez dakat grupo fetitxe berekin joteko gogori dakatenik, osea, sin más, ez dakit. Gitarran ikasi guan lehenengo kantagin akordatzea iz? Bai. Gainera, ikasi neon, eta kontzertuan, uste dut, Patricia izan zela irakaslia, Patriciako irakasliak, lia huin zeban, eta abesti xamortu zuan, abesti zara dixan, tio. Eta gartu nintzen ni, gazte-gaztia, hola. Ostia, tipo honek lia huin da, eta zean, temazo hau. Tipiko. Ba hori zen nire lehenko abestia. Eta Patricia irakasliak, da lio. Egun zotz. Kulpi bat erixena, Bai.
Vale, gauza tingo jau, joizak gitarra pixket, zerbeza bat hartzean itxik, vale? Entreteniu je jendie biminitu favorez. Ai. Quiero que vaya algo. ¿Se acompañamiento en mi estás o...? Que hoy amaieran, solillo bat dire gainean igual. O igual ez, beti itea zeo baino. Esateik, Rufok, spoiler bat egon da hor. Kanta berriko zati mateo sartuek. Alde Ba, eski hortatik... guztu entxegare sortzen, abesti berritxak egiten da, karo, eski da gauze dia esazpia bestikua, eta, ostia, zuzeneguak emateko ditxukor berzeino pare bat, eta, hori, dako esmua itxeko pare bat hiru abesti gaixiago, eta ja, zeldizta luzatu. Eta beste petxo bate batako zu horrekin, ala igual bigarren disko batea behira? Ba, ez dakit. Osea, oingo ez dakau zer finkatuta. Osea, horrekiri buruz hitz egiten egon gara, baina ez dakigu... Osea, aurreratu, osea, besti bat atera o bi o lakoren bat, o beste CD bat inozorik, o ez dakit zengo daun horrekin. Ados. Baina hori, lehenengo ideia da zuzenekuetarako itxia abesti batzuk, gero noiz grabau o zela publikau o lo que sea, hori da ja bigarren pausua. Ados. Ba, gusto pertsonalan atalea sartuko batzuk. Talde gogoena? Buah, ez dakat. Osea, bat ez dakat. Hiru esaten lagoiat. Hiru, txain. Dakat hemen txuletila bat. Ez que dakau, bueno, gure Spotifyn sartzen bazaten musaken, dakau behian, bueno, dago apartau bat, justo Neria, Sagar eta Rubenena, eta bakoitzak dakau lista bat gure, ba, besti gogokuekin, holako ez eso. Eta nik adibidez hemen daka sartu eta Incubus, akordatzen iz Incubus autu neman, ez dakit, 13 urtekin o 14kin, keuk erakutzi zoztan lehenko aldiz, eta de hecho epoko horretan keu zuan biziauta, jarri zoztan klase baten da, zen zoztan, buah, Incubus, estoy biziao! Jarri neman da, hostia, eta entzun eman lehenko Incubusena izan zen, Akiz to Send Us Off, dala, uste dut zedia da Light Grenades, eta irutxu gatan temazo bat, gainera da gitarria oso elaboraua, tio. Eta horrekin, oza, zabaldu jatan, ba, lehio bat moduan, da, ikusten ditxuan gitarra nitxeko, gauza asko, aukera asko. Eta gara bidez dakat hemen Linkin Park, John Frusciante, Trish, Rage Against the Machine, Marilyn Manson, Queens of the Stone Age bai, nik bastante influentzia katorrena, adibidez lokalien batzutan ez denez joten gauzak oso... Influentzia hori bazio... Stoner moduan. Bazio kanta baten, influentzia hori ahotzin notatzeana, etxeik melodi bat, na, bo, eske oinetzi gertengo, tio, baino... Etxeik da... eske etzi gertengo, tio. Sabes, ti? Eske oinetzite etortzen, tio, egun hautan askotan atxuitxiet, baino, egin hau justu agortzen zein dan. Baina, amaieran etxeik hola, subidea bezala, hola, hortziok, zea... Igualdik. Ni gehatzen hau
Queensen Eta influentzia da. Queensena... Nere Queensen uste- hartza gatzu burura, Bai, horrekin bai. Justu, La hostia. adibidez, kantu askotan berri txarrak etortzen zitek, da espezifikamente gaine esango jat, denbora poligrafo bakarrako influentzia asko nabarmentzea dela nik, igual ik ez esango edo beste batek ez, baina Aha. nik hori influentzi hori nabarmendu jat gexena, eta gero Queensen parte hori. Dekela melodi bat, ahots melodia, dekela hola, subida bat egina, ezin dira esplikau, Ostia, ez duo kantatzen bat. txarren hau. Ez diat uste Duo duoa, bat. igual duoa baek? Ze, hogeta meretzi hogeta zintat, na, eta letzen dut duo bat moduan. Txegat hori aldan. Igual dik, egun hau baten WhatsAppea bialduko da esango ja Osea. ze parte dan. Dau parte bat dela... Horiek. Hori. Hori. Aha, netza bai. Nik Queens asko ez diat entzun, baina entzun diaten apurre bai... Ba, igual pixka tokilek. Nabarmendu diatela horrekin. Diska favoritua? Eo hiru. Jaio Musikael, berretxarrakena, Meteora, Linkin Parkena, eta... Eta ez dakit... Light Grenades, por ejemplo, inkusena. Kanta favoritua? Ez daukat. Osea... Ez daukat nera besti bat Baina moduan. nola- markau haun kantun bat, edo... Edo hiru, ikerre ez dateik bezala. Ez, eske hola, galdera konkretuak hola, eske nik la musika asko entzun duten, Nik ez ulertzeak, dakata besti bat spameau dutena hola, tu denpora guztian, da... ja, nik ulertzeak galdera hauek ez dila, igual galdera oso zea, baina iruditzen zitek nahiko klitxe dila eta hain berrekuk dila, eta orduan dana itxezizko bat, pixkat, justu jakite aldea, baina ulertzea da askotan zaila dela, ez? En plan, Bai, eske nik batzutan juten naiz ratxekin, osea, adibidez, kuraia, spameatzen dut esako, eta adibidez, dau bat dela, kuraina besti ez da gizela izena, udaberri hasi da izan laike, hartzen dela gitarra bakarrik, hori adibidez niretzat da kuraiako honen eta ikua, eta, gero, ez dakit, azten naiz taldaten zuten, da horrekin egoten naiz temporada, gero jotpasten naiz beste batera, gero beste atera, eta... Osea, ez dakat saku bat moduan musika taldiena beti horra juten naizena. Zagutan naiz pixkat aldatzen. Zetek, Marina Gallasek epokak adoiaz kantuak, eta Jule Txanizek egurra. Hori. Ah. Egurra. Haini, beti de txateko gauzek komenta hori etxea, sin más. Baldaukek tonalidade favoritoik? Bueno, guk joten dugu drop do sostenidon. Vale. Dato kurioso moduan. Bai, kuriosu, Bai, da, bueno, hor, karo, osea, besti itxen hasi nintzanean, hor kriston du diaukin eban, a ber, normal jo, o dropen jo, o bixetan, eta karo, bixetan jotia, ez nuan, Lio. hartu ze, karo, gero kia itxuzu bi gitarra, kontzertutan joteko biharra baldin baduzu beste bat backup jabia itxuzu lau, eta azkenean, zela hiru ginen, eta hola, gitarra batekin da pixkate indarra mateko, dropak pixkat errestasun bat endatzen, azkenean dropa aukeratu genuen. Bai. Ze soka kalibrekin? Ostia, sinitzan jartzen batzuk, bate zuten asensoreko kabliak, tio. Zian 56, de hecho probauta, 58 arte, dakat probauta, soka potoluenian, eta aguduak 11. 11 gora ja... Bai, oda, ontxe bertan, oindela bastantetik erabiltzatena da, 11:52. Bai, neko estandarra, bai. Bai, dia bastante bigunagoa da, eta aparte, bueno, gero dakat nik Les Paul bat dakala eskala pixkan motzagoa. Eta hor batzutan bai erabiltzen dute... Ez, barkatu, Les Paulien dakat 11:52, eta hemen, zenderrian 10:52. Osea, deiago ikuak pixkat finauak.
Ze, karo, evoluzio danez, geratzen dira sokak pixkaten zuago. Eta honekin, hobeto. Ze pua erabili dituk? Tortex, 88. Mitiko Dunlop berdik, ez? Bai, hau esan ditan erabiltzen lehengo urtian, eta proba ditut eunka, eta beti hona voltatzen iz. Ze musikokin eingo uke ire ametxetao taldie, rollo Dream Team. Nan alineazion premium. Ostia, ustako jatan asko jotia Jose Pasillasekin, dala inkusoko baterixia. Ze iruditze jata ditxuela, ritmo oso kaineruak kriston indarrak, baina oso gruberuak. Eta gero adibidez, bajista bat, beste estilo bateko bastakana zer ikusirik asko guztez gatana da Pino Paladino. Dala John Mayerrekin Josebana, gero daka proiektu baten solitario, eta joten dau, ez dakit jo da ben Rolling Stoneekin, baina bueno, biltzen da esfera horretan. Ze, karo, nik ukin eman epoka oso, lehen komentan dututena taldiekin horre bat hartuta espamea hor, eukin eman adiz, oindala urte batzuk John Mayerrekin epoka, de hecho, estrato bat erosine banda dana, eta, karo, era rollo totalmente diferentia, ez? Garbixia, ez da gizer, eta, hori, esan ditzen erosine bana ez da txurrok bat, dala amplifikador batzuk gole dutena 2000-tik 5.000 euro arte. Saldune ban kenperra gaitxik, ampli hori. Eta, ostia, epoka horretan, bebai, estratuakin joten nik uste asko ikasi nebala. Tipo hori, oza, John Mayer entzuten, ze... Da bastante poperilu eta hola, baina gara ikusten duzunean tipua teknikamente... Oso naek. Osea, da una puta máquina de la hostia. Galaka kontzertu bat oso ona, bueno, hemen ikusten zauztenen dako, ez bazu ezautzen, daka direkto bat Live in LA, Los Angeles, dala 2006-kua, da DVD bat uste eta da kristona, osea, ikusi alba bazu. Osea, da brutala. Entera bitzan oindala urte batzuk John Mayer, bai, ondala urte batzuk, ja, John Mayer PRS-a pasauanin, intziala PRS-ek basikamente estrato bat plagiau. Bai. Egon zian, hostia, hori hona izan zan, tío. Egon zian diseinatzen, ez da, urte bat, bi, vamos a reinventar la estrato, ez da, hostia, enbia zuten, de repente, argazizia eta zan, estrato bat, PRS-ian mazteliak. Bai, increíble. Eta, hostia, niretzat, aldatu zebanien gitarria eta amplis eta dana, inzan atzera pauso bat, tío. Bai, ja? Niretzat, soinu honena sekan estratu bat benetakoakin. Hostia, leonai momentua, bera, abitzau, ja, hau pasaude, gila, pasaude. Bai, absolutio, eskerri asko, hau giretzazik. Y oin distorsioak, ez, ose? Es que, claro, nik distortzio jodia, baina ikestek distortzio inatxu. Problemi horiek. Vale. Osa, ni bakarrik, ez? Bai, BH-ek ondo entzun diben, nik uste. Vale. Gaina, kagada batzu egin ditxiat, baina, bueno, eske hor, sorpresan arrapauna txik. Eskerri asko altruño, makina. Bai, John Mayerrein egitxean, John Mayer... Hori, izan zen niretzat epoka bat, hori, ikastekua musikalmente eta bentzuteko baseose lasaixeagoa moduan. Eta, de hecho, erosine ban estatu batuetatik, 2011-kua, eta zan justo epokaretan, eroste genuen zela gauzak ebain estatu batuetan da aduanak ez dutela hartzen da, justo transizio hori, da justo, pun, aduanetan geratu zen gitarria, zaula usostan 200 piku euro aduanetan, bueno, ala eta be merkia urtatze jatan, baina, sin mas, anekdota moduan, egola aldu jatan gitarria, eta gero, azkenian, bukatu neban, hainbeste gauza aldatzen gitarriari, pastillak, zaize, zirkuitua, tremolua, zaize, azkenian bukatu neban gitarra batekin, zela pixkat Frankenstein. Ja. Eta azkenian saldu neban, ze... Eta ontsi bertan, osea, ja eski ez dut ikutu, gitarra hori ja eski ez dut ikutu.
Osea, hola dago, ondo sonatzen dago, hola garatzen da. Mhm. La Resistencia ikusi egin inoiz? Bai, besasko baina, bai. Badakit galdera mitikoa dela zenbat diru. Zenbat diru dakaten? Ez. Hori dek La Resistencian. Hemen, galdetzeiat, zenbat gitarra dauzkeken eta zenbat diru gaztaudeken nire gitarratan. Momentu hontan dauzkekenak. Gitarra o amplixetan eta bai? Gitarra eta makarrik. Amplixek, bueno, ez zita beste importa. Ba, gitarra kontxe bertan ditut... Hiru elektrika, lau elektrika, baina bi bakarrik erabiltzen ditut, Mhm. eta akustika bat. Eta bajo elektriko bat. Ze gitarra ditu, gaber? Vale. Bat da hau, erabili dutena dela nire gitarra principala. Mhm. Gero dakat, bueno, erakutzen gotzut kamana. Hori. Hau, Ricky gitarreruntza momentua. Gero da 16 urtekin erzinean gitarra bat, Donostin, uste zela musik megastor olako denda bat. On jazta asistitzen. Osea, de primera mano, 16 urtekin erabil nitxuan, ez dakit 7 urteko agorruako eta gura zinean. Eta posible gitarra hori zeti ire lehengo taldeko bideoetan azaltzean gitarria. Bai, hau da. Fijau nau, aurrekun soinu probin gehianin gitarra hau ikusi nian, eta ikusi diat antzeko gitarriauko bala bideo hortan Rebel Phoneekin, eta esan dugu, ostia, Bai. gitarra berdine, Jode, urte pila bat. Bai, eta hau ez dakat saltzeko asmorik. Lehen gitarra... Ontxe dakat pastillak eta aldatuta, eta zirkuitua be aldatu inotzan. Nik, nire guztetak eta trastatzi gaula gauz egin da soldadori dakator eta gitarren itxatzat gauza, gero amplixere bai batzutan behitxatzat zehose, eta... Zer dek, estudio bat, estandar bat? Nan Les Paul estudio? Estandar plus uste dut olako zehose. Bai, da estandar baina pixkat gama ondixo bat, eta gero dakat tegili aldatuta, dala tusk materialekua. Dala pixkat azurra baino gogorraua. Eta nire izko zaixo guztaz jatez, ematatza soinuari brillo gehiago. Eta ez da zu galtzen graberik, osea, da, azurran iguala, baina gehiago. Osea, ez daka negatiborik, nire ustez. Vale. Eta adibidez, zeruan izan dute gitarrak lutierretara, eta ez, azurra da honena, eta keba. Nik entzuten dut eta niretzat ez da honena. Zin hor guztu endako. Bai. Dudega, nik beti ustegat ekarri degenakin. Honek adibidez, etxaiat zer dauken. Ez urra ez da behintzat. Gitarra merkiak normalian plastiko horretan dute. A ver. Gero... Bajo erakutzi batzuet. Gero nire lehengo gitarria da Ibanez bat. Ibanez Gio. Osea, erosinoan musikalara ban, ermuan. Eta, ez da egiten duan bez. Hori. Eta hau, erosinoan txian gauza grabatzeko eta... Zer Fenderra? Bai, Squire bat. Hostia, baina hau, da oso ondo, Osea, da Squire baina kristan soinua daka, zehilia da azurrezkoa, osea, berez, eta baria ditxurera €1, osea, ez da asko. Ez. Eta hori, eta beste gitarria... ez falta jata estrato bat. Osea, estrato bat, Telecaster bat. Beste bat daukek. Bai. Eta hau da, nire lehengo Telecasterra, insostana, enamoratzia o gustatzia konfigurazio hau. Osea, niretzat hau da... Wide range asunto hori. Hori da. Eta hau da mexikano, osea, una balioko ditu berrixak €800. Eta hori erosinoan hau, oin arte musakekin hau erabilidot, eta asko guztaz gata. Eta justo bilagunean, ontxe nagora biltzen dela edizio bat limitaua moduan, 2010ko eta zanpizkat esklusiboa eta aukeri aukinean da erosinean eta ontxe hau saltzen dakat. Zinuaz, ezke nik, osea, geixo guztaz gata eukitzia bi gitarra eta bisok erabiltzia, eukitzia baino 10 eta... Zenbaten saltzek? Hau, ontxe bertan 600. Txatin, inok... Negociables. Inok Telecaster naban aldi maik txatin, baki uste.
Nik pertsonalki da egiz ezabaiat ez nau telekaster pertsonia. Patxe admitiu erraza bat ez diatela inoiz telekaster bat pro hau. Gero igual probatzeiat eta soinuek merezizi, baina estetikamente txite bate gustatzen, tio. Baitxe bere guztozea Bueno. dauzkelako, baina... Bai, ostia, nire gustatzen jate estetikamente. Bai, eta jende asko esatezik ikilipoia zaiz, nola etza gustatzen telekasterra. Baina eske etzik, adibidez, Stratocasterra asko gustatzen zitegen bezala, telekasterra, en plan, hola, tronko gixe bezala iruditzen zitegen, en plan, pum, toma. Ez? Bai, baina, ostia, telekasterra eta kanona dela hori da, enbor bat, baina daka soinua kriston pegadiakin. Eta, notatzen da, osea, adibidez, estratuak ditu daka tremolua mueliekin eta hori dana. Orduan, daka kristoneku basoke dan, kling, zuntzia, kling. Bai. Telekasterra atake geixau, eta nire esku guztetza bata. Eta estratua baita igual bere soinu karakteristiko horire hortik zau, atatzea ikola soinu txillosoago, etzea nola Bai, pixkat, bai, timbre moduko hori, kling, kling, kling. Zateik, Rufok, nahi lehenez, tibalt, oitxu naiz teia gustau. Eta Andoni Zuduk esateik telekaster god. Ai, Telecaster rules. Bai, Telecasterra da la hostia. Orduan, esan ditu ze gitarra euskean, preziz uste esan, danea? Vale. Lespola 2000, Lespola dakaten karuena, 2000. Zurixak bale dutxu 600, eta nik hori erabiltzen dute. Bai. Osa, jakin deizuen, sin más. Ba, 600, 2000, eta ez talduko 4.000-era. Vale. 3.000 eta 800, 3.000 eta 600. Vale. Baina, bueno, igotzen dau lespoliak. Osea, baina ditxu balako perdixa, 2.000. Ja. Bai. Azkenian dakate de backup, osea... Hori kuriosu, nire asmoa daz. Kuriosu edala, en plan, gitarra ona teorixen... Bai, eske, azkenian... niri hori gertu jata, osea... Karo, soinua da oso subjetibua. Eta niretzat, lehen esan duztasuna, gitarra txarra ona, niretzat, osea, diferentzia hori jadau fabrikazioan. Osea, gitarra ona ez da ondo sonatzen da dena. Gitarra ona da ondo fabrikauta dagoena. Tartzen dozu eta dakak zino ona, afinatzen dau perfecto, daka puentia ondo, hor notatzen dut nik dirua, balio da dena. Bai, ulertzeiat. Eta adibidez, Telecaster honekin, osea, eska afinatzen dau perfecto, osea, perfecto funtzionatzen dau. Eta soinua, geixo gustatzen gata, lespola baino. Gero lespola adibidez, rock klasikua joteko. Osea, jartzen nire Marshall JTM hemen, amarrian, ratzen lespola eta da godlike. Baina, musakin joteko, adibidez, Telecaster erabiltzen dut. Ikusteko falta zaigen kontzertun bat? Ikusi nahiko bukena? ACDC, por ejemplo, zuzenian, ez dut ikusi inoiz. Metallica bez ez dut ikusi inoiz, eta etorreko egin zian bebekara. Ustot beste gumaten joan nintzala. Etorri zian Metallica eta Red Hot Chili Peppers, puede ser? Ideik ez. Ez que indela asko izan zen. Ez que ustot joan nintzen beste gumaten, Metallica ez nintzen joan. Eta... Ez da egit, horrek guretze jata zantxo bertan. Ze artista berpiztuko uka? Bueno... Jimi Hendrix. Eta ametxetako gitarran bat, lan haugela gitarra bat egun ematen nahi degen auki, baina momentuz ez tegela aukera egeuki? Ba, ez dakat. Jode, ze suerte. Bai, eske gauzia da, ni gitarrakin ez dutela aspiratzen hor kriston gitarra pepinua, oza, dakatenakin, ondo nabil. Ja. Eta hori niri normalien eskata gertatzen, ez? Adibidez, amplixekin beti biadazu geixau, ez da geixer, balbulak aldatu, beti buscando el tono perfectua moduan, ez bilatzen beti. Eta ez da existitzen, osea... Ja. Azkenian 20.000 forotan ez bilatzen, ez da cabezal, ez da gixer, osatzen hor zulo baten ez da gana bukararik. Eta ni hor askotan egoten naiz da. Ja, ez da gitara inposinao eta horrekin geratzen naiz. Gero bat euk esan dekena, ez? Tonue oso subjetibu, eta igual pertsona bat ikustaule egeziko tono bat, baina nahi ez, iri ez, oso subjetibu, ez? Claro, es que ez da gitartzezu, jo que se, 50 margarren amarkadako estrato bat. Buah,
sartzen datzue $1.000.000. Eta igual, ez batzu eser esaten, diru hori balio da bela, igual hartzen duzu, albu handakan 1.000 euroko gitarra, eta igual gaixo guztetan gatzu. Bai. Ez que, azkenian soinua da oso subjetiboa. Eta ire ustez, soinuen zerrek zeuek pixu geixo, ekipuek, ala euk pertsonalki matexoken tonu ere, ze portzentajetan irutzizak dela bat beste. Ostia, nik uste dut atzaparretatik tono asko urtetzen dela. Osea, Horregatik. soinuen zati haundixa, batez be, bueno, nik joten duten ampli honetan, adibidez, bueno, distorsioekin joten duzunean, adibidez nik erabiltzen duten amplixia oso perkusibua. Mhm. Orduan, puan atakia eta eskuan, hori, eskerrakin baitzen duzun indarra eta hori asko notatzen da. Eta hori asko gustatzen gata. Na- Espresatzeko bai bat dutzu beste modu bat. Nak EGV esateik pertsonak 185 eta ekipuak 15. Nik usteat, Ostia, inbeste, nik usteat nik gutxixo zaonik, pixkat. Lan, 70-30 bat, etzaiat. Ez que gero ikusten duzu Eric Johnson joten, Marshallito mierda batekin, eta... Exactamente. Flipauko duzu igual, igual. Exactamente, bai. Bueno, ja, gitarrista batzukula ipau ditxeo, baina oin atalau amaitzeko, eta pixkat gusto pertsonalen atala amaitzeko, eskauko txiat, bost gitarrista internazional, gustatzen zatxikenak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Vale, boste internazional esan duztazu? Bai. Vale, Jimi Hendrix, gero Slash, Vale, zeukine bala bai epoka bat, Gansekin. bai, Angus Young, ez dakit ez dut honetan ine askotan pentsau, Osea, Lasai. Esateik nak EGVek hartuzak bebekinen ekipua eta ez teik joko beran moduan inoiz. Ja, Ostia, hori bibikin alek. beste bat, Realek, bibikin un grande, egin un grande. Bai. eta beste internazional bat, John Mayer esan dut, Ez teg esan, así que... ba, por ejemplo. Mhm. Eta gero, Euskal Herri mailan. Herrikoak, ba, Gorosabel, Gorka Urbizu, Euskal Herria o Espainia mailan? Euskal Herri mailan, bai. Gero Bai. nahi baldimak sartu Espainiko bate, ez zitek importa, baino hau nola Euskal parte honetan nahi izatea, dori pixket Euskaldun referentik atatzia. Vale. Gero adibidez, tipu bat ez daten esautzen pertsonalki, baina beran bidixuak ikusi ditut eta flipa gindot, da Erik Deza, justo uste zurekin badakala bidixo bat. Claro, Guztriko banen bidixo bara ditxuela, Makinoie tipue, bai, makina tipua. Bai. Baina Iberku da guztiak. Bai, Iberkua da, Ibertarra. Bai. Eta gero, esango dute Martin Kapsula, justo berakin joateko aukeri aukino bala behin. Da, Kapsula da, ustot Bilbotarrak diala. Ez dakit ezautzen zuen taldea. Ez, izan ez. Ba, da irukote bat itxen dutela roxiko deliku eta hola. Eta ez oso ezagunak, baina di argentinuak. Eta horrezian hona dela urte asko. Eta justo, ba, esautu nitxuan, ba, lehen esan dutzuten nire lagun horren bitxartez itxasitxuela jirak talde bluzeruekin eta hola. Ba, justo kapsulaken bai ibili izan. Eta jo, genuan berekin kontzertu bat Bilbondo, no, hortiziar esan zen. Eta, unos cracks, eta gitarristia una makina, eta da super psikodeliku, osea, erabiltzen ditugu 20.000 efekto, osea, eta jende oso katorra, osea, dia pareja, Martin eta Koni, bajista eta gitarrista, eta baterixi aldatzen duten oizian behin, eta profesionales como la copa de un pino, ez dute eraten, osea, ensaiau egunero, osea, benetan, asko guztau jatan filosofia hori, berekin egon izan nian. Eta gero, Herriko besteren bat. Joder, adibidez, gitarrista bat dakala kriston sonidezua, bueno, entxe, jaz, ez da existitzen talde, baina zan surfing kaseko Koldo Soret. De hecho, joneban, eukineban trio bat Mantra, lehen ez dutela komenta, baina, bueno, aukigen zen bi kontzertu bakarrik. Dala justo ba hori, nereko erraiako egineban beste talde hortaiko bat.
Sucedáneo. Joinoan lehenengo kontzertu izan zen Surfing Causekin Dimensua Luzeko jaixetan. Eta, osea, koldo da tipo bat, gitarra, kable ampli, y un sonidazo de la hostia. Eta, bueno, bat esatiren, koldo. Ados. Eta hola, momentun talde berrin bat, euskal talden bat, aipau nahiko ukena, gustatzezakena, sin más. O azpimarragarri seirutzezaken azkeneko deskubrimentun bateo. Adibidez nik ez naban ezautzen espalak. Ez, bastante ezaguna da, baina ezautu neban, einauten bitxartez dela gitarra jolia, eta gu justo grau ginuan, beran estudixuan diskua. Bueno, grau ginu zen gitarrak eta jugarik enperrakin nere txian, baina gero diskuan astu zen eta abotzak eta dana beran estudixuan. Eta ni horra zinitzen pixkaten zuten espalak, ez? Rubenek esautze zeban, ze beran eskia zestuakua da, einaut zestuakua da, eta bueno. Baina, azkenengo taldea zautu dutena hola, espalak izango zen. Egun ematen idatzi berkozoat, einautia behar nahi aldun gitarrizketa batea animau. Gustavo? Idatzi zezu? Idatzi oso. Osea, bastante liaute biltzen dela, baina... Ja, horregatik. Aukeri baldin bakazu? Aukeri nik, hombre, Instagrametik idazte zoan jendiei, baina, claro, gero alko uno ez beste gauza, baina, bueno, intentatzi medez ideaz. Nik uste, asko... Euskal Herri mailan asko manejatzen tipoa dala, ez? Jende eta estilo asko grabatzeitun tipo bat. Nik uste dut, azkenian da pertsona bat, dauela musika munduan egunok egun. Osea, beran lana da grabatzia taldiak eta beran afizioa da, o afizioa lana bebai, jotzia. Orduan beti da, hor zehozetan musika arluakin zer guxiak ana. Azkeneko ataleare aila batzuk. Eta hemen pixkat, euskal musikin egoeriatik, eszenin egoerie eta holako gauzatik itzetxe hau. Eta nik hemen esan behar diat, atalonta sartu horretik, lehenik eta bain, gaztea maketa lehiaketako esperientzixe nola resumiuko o ze moduz esperientzi hori? Pixkat decepzioa, ez? Osea, batezbe... Joder, bueno, ikustia, irazi bala Silitia izan zen, uste dut? Uste dut, joder, abilizuten argumentu izan zen, diala pixkat taldiak ez diana kaine mainstream moduan, ez, gure musika izan laiken moduan, eta ez dutela inen restasuna inbeste, entusionakoak emateko eta hori nahi zutela indartzia. Baina, hostia, gero ikustazua adibidez gure kasua, eta guretzat da, zaila, nivel igualian kontzertuak bilatzea. Nik uste dut, estiluaz aparte, nik uste dut danak dakaula zailtasun iguala. Eta importantiena dela kontaktuak ukitzea. Hori dakat garbi, vamos. Eta bai kontzertuak lartzeko, eta bai maketan irabazteko. Hori argi dago. Irutzea kontaktun bat egon dala orduan, maketi irabazi denen artin, Ez, baina, azkenian finalistak zentzuk izan dira. Zegoen, zara Azurza uste duzana? Hori izan izaron laguna, izaron zegoen jurauan, besti ez da gize, eta... Uzei txar pixketa izan bat, ni benetan, ni pertsonalki, ni gaina zuzeneko bat eginean 20 kantu bat unitxian, justu bozketa fase hortan ez, 20 kantu bat unitxean, eta niretzat zuek finalin eoteo problema egitzen eguten. Ni ez nago esaten, meritua dute berraeltzen, baina... Entu da ez. Ja, kasunien jarra lasino hori, jurauan dagoen jendiaken, bizkate zaila hor separatzia, objetiboa izatia, o basure lagunari laguntzia. Hemendik... Eta, de hecho, Esan. anekdota bat kontatzia, ze gertau jatan nomadakekin, ez? Neri hor, gertau jatan ikustia situazio bat, barrutik, que olía un poco a chamusquina, bizkate rarua, ez? Claro, nomadaken izan zen, atera genuan zedia, San Kreston inbertsinua hor, eta ia sartu ziren, ez dakite, promotora bat, o disketxe bat, ez dakit zer. Eta kontzertu bat eman baino lehen nau, de repente jarri zozkuen kartel baten Gobernorsekin. Bueno, Durango kaso kansan, baina kabezaz de kartel zian Governors nomadak, eta ni esaten, hostia, eta hau? Ina zigu ez gara inorrondiok? Ja.
Eta, karo, hor konturatze zara, hori dana mobitzen dutenak, interesatzen majakuku zu erregotia, hor jartzen zaitxue. Eta gero bai, beste zuzeneko bat eman ginuenian, izan zen oso errarua, joan ginela jotera, ez da genuen izan zen. Bueno, ez da genuen, leku batera, apurta zerrada, sarreria zeuan, eta gonzian, 3 pertsona post. Eta guk zekaun, backstage, gero zegoen tipo bat eitzen como de manager, ez da izetan, zetan gabizko hemen kriston paripe puta hau itzen, tio. Osea, ez gara inor, ez da torre inor, eta hau hola funtzionatzen dagoenek. Eta ez gatan guztau eser ambiente hori, ez? Osea, azkenian, ez da git, nire xot, bueno, azkenian igual, berez exitu aukitzeko mundu horretan horin biozu, ez? Baina, ez da git, tio, pixkate da... esan zinio, utxa moduan ematen dutzu. Osea, hobeto da jutia garito batera zure kabuz, jutia gentia benetan ikusten nahi zaitxuelako, garitu batetzen bada, ondo, eske, hola, itxia paripe hori moduan, ondiok esanian, osea, inbio zu trajektoria bat, zure kabuz. Eta punto. Eta kontaktu baldin baditzuzu, suertia da kasu. Ja. A ver, porque nik uste eta honetan argi da hola, kontaktu eta manager bat, pixkat iren mobidie moitzeuna oso berresku dala, ez? Está claro, está claro. Bai, clarísimo, ez? Bestela izategena, kontzertu lortzeko, edo zer lortzeko, atek ibilierde gatie banan jotzen, eta managerrak beak irigitze txigatik, ez? Bai. Azkenian oso zaila da talde bat beran kabuz, osea, inork ez eta bena zautzen bidia itxia berana. Osea, oso zaila da. Eta gonbia zera joten 10.000 ate, eta hori, itxoin aber norotxek erantzuten dutzun, o lo que sea. Hemendik 3 astea, elkarrizketa berriat Josu Shimun, eta, bueno, Josu Shimun baitare maketaleak eta epaimaikide izenuan. Eta etzagiatzen batean bustitzi nahiko, baina nik presionauko jat, esan oso bat, musak final zeatik ez. Ez, nik ez dut esaten Ez. finalera jonbia ginean. Ez, hori ez tegik esan, hori nik esatea. Baina... Hori nere iritzi pertsonala, en plan, bate, nik, estilo rockero edo estilo potolo untzako, afinia dauketelako, hori nere iritzi xeek. Baina nahi dia jakin, beak, ze esateiken alde hortatik, zertan basatzeituken, o zertan basauituan, talde batzuk bai abestik ez esateako orduan, sin más. Claro, hori ondo gongo litzake, osea, egotia, punto batzuk, osea, kuantifikable izkenak, esateko, honek irabazia gune gaitxik, jazta. Ez que hori eki oso zaila, nik horretik ez diat askotan igual, ez diat igual errespetatzen, ez errespetatu elitze baino, nola esan, irutu zitek, gauze artistiko eta ikeragarri subjetibo bat, kuantifikatu berbaldimak, premiso bat emateko, baremo batzuk jartzi oso zaila dela. Nik nire baremuk argi zeuzkeat, baina ire baremuk ezberdin egizien gotu, haren baremuk ezberdin egizien gotu, ez? Ez zaiat, irutu zitek oso komplikau edala dana, temie. Bai, horri nik uste jarri beharko litzazkela, baremo batzuk lehiaketian zentrauta. Eta zozea akordau danon artian. Adibidez, mirua talde hau heldu zen finalera, eta nik hasieratik esan eman honek irabaziko dute. Ja. Osea, entzun itxuan nian 20 taldiak, osea, entzun esan eman, honek finalera doiaz eta igual irabazitzen dute. Iguala esan nian, nik iguala esan nian. Benetan, Eston sonidazu bazuten, abastixak modernuak, freskuak, ez dakit. Neri asko ustago jatan. Entzun itxuan nik 20 abestixek? Bai. Eta ze iritzi When Evil Comes atik? Ez da garzen dira? Metalero brutal tema batzoan... Kriston sonidazua? Kistona! Kistona ban hori, bai. Bai. Karo, eske... Nere favoritu goxe izin ikuan da, zue biharrenak. Benetan? Bai, Karo, eske horre bai, galdera hori dakazu, ez gaitxik ez duten irabazi horrek. Ze igual, metalero bat egongo balitz jurauan, horrek irabaziko lukete, ez dakit. Datorren urtin, gaztea. Ja, ez dakit ba.
Ez. Baitzazen. Behasen rollu egin segiko ibe. A ver, eske, geho hori bat hemen gitarrista asko esan izen dibez, adibidez, lierrek uketare esatezian, behasei ondo funtzionatzen zioken formula bat egin zabiltzek, en plan, azkenin alkarrez hau zeituk, musika komertziala emate zioek gexeneko bultzadie, eta gero zue bezala otaldi zaudute, kontzertu bat ezin lortute, ez? Eta zue bezala beste amarnaka eta amarnaka. Ez, nik, osea, jakitzia nahiko nuke nik adibidez, osea, ze bia dozun gaztean sonatzeko. O, ez badakazu, osea, ez bezala ezaguna, ez bezu zautzen X pertsona ezin, ez duzu sonatzen, osea, hori hola da. A ber, teorixen, eta nahi hau... O abesti xabi aldu biozu bererita esan, jarreleik ezue gure zedia? Abestixe bi Igual hori da, ez dakitx. Abestixe bi aldu behar duzu, baino gero gaztean ziok, eta, bueno, imaginatzeat beste irratitan ebe, baino espezifikamente basakiat gaztean bada hola gauza bat dala musika maia holako zehoze, eta astero jende bat juntatzek mai hortan, eta erabakitzeik astintzier ze kantu entzungoien eta zein ez. Orduan, nik imaginatzea zuek musak bezala bi alde zue, hemen daukazue gure singela, edo gure bi hiru kanta, eta gero behaiek erabakitze ditek nahi duten eo ez. Hor ja, zerren arabera erabakitze duten hori ni puta idea. Nei, Julen Telleriak bere garaxen movida bat egonuan, da YouTubeen bideo bat eginean gazteakin oso kritiko jartzen da zea, eta tipuk erantzun egin eta Twitterretik, eta hori WhatsAppetik audio bat da bialdu zian, eta tipu esatezian, managerrak ez tebela azkenin baldintzatzen, ez, kanta jartzie. Managerrak ez tebela kantu bialdu, en plan, hau zauke hau, ez, en plan, talde honek hau atadik. Eta gero, musika mai horrek erabakitzeula, zer bai eta zer ez. Txikei, igual galtzeko zer ez daukazu ez dara bialtzeatik. Ez. Osea, de hecho, ni lan hori nabilitzen Instagram bidez. Gaztetxiak ez dakize, leku guztiari gure kontaktua bialdu, musikia, eta bai, txoin haber sortia dagoan, da... De hecho, emeretziko kontzertua getarixo nola urten da. Zarantzun zozkuen, da zozkuen batela da biadou, tal... Eta horren bitxartez. Entrada gero ziberdekiu emeretzireko? Ego gaztetxin librek. Ez dakitx, ez da esan ondiok ezer. Instagramen ikusiko jat bestela. Bai, esan zosten izango dela gabe aldian amabixak, osea amabixak nik, 10 aldian, 10 amaikak, baina zerrerien eta hori ez dakizela ingo duten. Ez da konfirmago zer ondiok. Seguramente Donostin bazkai bat zagoat, eta bazkaix eta gero igual posible jutie kontzertu ikustea. Bueno, ikusiko gaitxuk ez dela, etortzen baiz. Horiek, ane hongo atxu gala baldima. Batzakiat, nik ja hemen utziko nik, ordu terdi txikizketan, normalin hemen moztu diat. Así que euk amaitzeko zehoze nahi baldimak esan, nahi baldimak jendiei zuen proiektu saldu, hau gire momentua. Bai, bueno, probatxaukot, sin más. Ikusten badau bidixo hau, kontzertu baldortza aukeri dakan inork, kontaktatzeko Instagram bidez adibidez dela musak azuimarra ofiziala. Hor ikuste uste, hor. Horrela kasu garritxa. Bai. Eta bertan agertzen da bai gure e-maila, eta idatzi eta erantzun ningo dotzu dugu. Vale. Gu zabalik gauz edozein tokietan joteko, egin goz edakau fetxa bat bakarrik dela hori, emeratzikoa. Batematek favorez klipea hau, zedez batematek da ero Twitterretik eta Instagrametik eta botako jau. Eskaeria. Ondo. Oso, ondo, amaitzeko azkeneko gauza bat eskauko jat. Eta hori dek gitarri jotzeko, nahi dekena. Eta nik gainetik zedoze joko jat, eta hola amaituko jau. Gainetik zedoze, venga. Zer etzakiat, baino... Sos erreza izan bia da? Ik jo, igual tonalidade berdinin mantentzea izen bilartin, hartara nik más o menos estrukturi ondo llego, jotzen nahi nagoena da. Vale, a ver rekurretza jatzen sesio honetarako.
zer zeba jokot, a ver. Ez, Si vale. fukera upizkat. Vale, jo beste zozen nahi baldinak. Bueno, eta etorri zaten da noi, mila esker. Jo, bai, oin jendie egin hau. Mila esker da noi, hori, gandoni, beste aldarte, eta... urrengo baten, por cierto, irekin egongo nau. Ondo segidanok. Perfecto.